Gatazkaren konponbidea. Aieteko konferentzia aipatu beharra dakat, bai ala bai. Urte bete izango da, hemendik gutxia. Aprobetxatu nahi dut, hor atea zan bost puntu horiek, ba, ez diala betetzen batzuk ez duelako urrats bakarra ere eman nahi. Espainiako gobernua, Frantziako gobernua. Eta aprobetxatu nahi dealdi bat egiteko hori horrela ez izateko. Eta aprobetxatu nahi ere, esaten da nian violentzia gora eta violentzia bera, hemen indarrean dagoen violentzia bakarra da orain dela egun gutxi ikusi genula Enara Rodríguezek jasan behar izan duena. Eta guk salatu iten dugu hori gertatutakoa eta nahi genuke bestiek ere salatzea. Oraindik kartzelan ere badaude jende pila bat kanpoan behartzutenak. Eta itziten nahi naiz, gaixo dauden presoak, edo hiru laurdena bete dutenak, edo bateragunakoak, edo 1988 kausakoak, edo eta bar, eta bar, eta bar. Jarrerak eta keinuak izango genitula esan genuen normalizatzeko elkar bizitza, eta empatiak sortzeko, eta beste hizkuntza bat bilatzeko. Eta hoi egiten egia, eta egingo dugu. Aieteko erekinari beste bizitza teman egiten niola esan genuen, eta egin dugu, eta jarraituko dugu, lau esparru landu dugu etxe horretan. Batetik, normalizazioa. Lorkarrik badauka orain orgela bat, Grupo Internacional de Kontaktuak erabiltzen duna, eta guretzako pauso bada aurrea. Nazioartean ere, izatea referentzia nahi dugu etxe hau. Eta Observatorio Internacional deitzen zaio nahi, utzi zaio gela bat. Memoria historikoa lan dugu nahi genula esan genuen. Atzo bertan osatu zan, batzorde bat eragile ezberdinekin eta hainbat gauza egin ditugu urte honetan. Urraketak orokorrean giza eskubideenak bere tratamentua behar dutela. Eta horretik daudean, giza eskubidetatik aparte, hemendik aurrea, lankidetzakoak eta Euskal Fondoko langileak, hau dan egin dugu. Giza eskubideen batzordea indartu nahi genula protagonismoa aukitza nahi genuen. Egia da, PP eta PSOE joan diala batzorde hortatik, baina egia da ere, ni pertsonalki eskatu dietela. Behin eta berriz, bueltatzeko gutzako garantzia daka eta jarraituko dugu hori lantzen. 2013, da ejemplo bat, politika nola indaiteken ekipo honek, gobernu honek ematen duena eta da. Partizipazioa izan da guztiz, eragile guzti parte hartu dute, partikularak ere parte hartu dute, iriki deu batzorde politiko baten bitartez talde politiko guztiei, eta azkenian joratu deu programa bat ia itxila dagoena eta 2013an gauzatuko dela. Eta hoi, gobernu honek egin du, geoprotagonismoan nahi du namango du, nahi baldin badu eman, baina gobernu honek egindako lan bada eta gobernu honek eramango du aurrera 2013an. Lankidetza, kooperazion o ayuda internacional, a veces hablamos de Sahara, de Palestina, de pueblos indígenas. Somos un ayuntamiento que no solamente no ha disminuido, sino que incluso ha aumentado las ayudas para cooperación. Para nosotros esto es una inversión importante y no queremos hacer ni demagogia ni hipocresía con esto. Sabemos que aquí sufre mucha gente y por eso la política social es prioritaria y luego lo explicaré. Pero también es verdad que las inversiones en cooperación son fundamentales y vamos a mantener, como hemos mantenido, esta línea.